Porque yo te quería ver a los gilipollas. Qué vergüenza. Laurogei urte ditu soinean, tapikarriaren gainean. Gazteekin nago nazkatuta, beti narraz gaizki orraztuta, nolako pinta, gatzak belauneraino jetxita, galtzontzilloak biztan jarrita. Ya lo creo bai, haze itxura, beti dabiltza zikinen modura. Hori omen da egungo moda, zahartu naizela izango da nixera kresta, ta horrela ligatzerik ez da, gustoko mutil edotan eska. Haze aiton kakata, amornak euskodak, galtza eta bisera ditugu atxorrak, modara joateko jantzi derrikorak, zuek ez dituzue itxura jatorrak, burua biguña eta ezurra gogorrak. Aia bataltza, azen obida, dena gure gominari begira. Ai ozea txikagu gaude txik, ozea beraz egon izilikan minigona, da superguatxita superona, no estás a la moda mona. Izketan ere ez dakiteta, fundamentua etxean gordeta. Eskotea ere kristorrena, horrela galtzea zepena zelotxa haizu, pantia gora igo itzazu, kuleroak ebistan dituzu. Raperoekin ere akabo, musikarekin nekatuta nago. Txumba ez badute roka, obedenak errekara bota 16 urte, ta espabilatzearen truke, bastoiarekin joko nituzke. Que pasada gloregas, hause da sermoia, aitona monauekin nolako marroia. Hip-hopa da kristona, tope erraldoia, naizta eman nahi digun amona jipoia. Bateria jotzeko ustazu bastoia. Uikene pisa kontu dadin, gure itxurak egiten dutiri. Mujeres y hombres enamorados.
que me pisas. Ay, mamá. Uy, que me pisas con tus pies.